Gehien fakturatzen duten udalerriei buruzko albisteak irakurri ditugu. Edo Espainiako herririk aberatzenei buruzkoak, ABC egunkariaren titular batek ezin hobeto azaltzen du. Abinjonet del Penedès Espainiako bigarren herririk aberatzena bihurtu duen pertsona. Izan ere, Danone enpresaren sortzailea herri horretara bizitzera joan da, eta haren aberastasunari esker, udalerriko batezbesteko errenta izugarri handitu da. Hau da, herriko gainerako biztanleak ere aberatzak eta zoriontsuak dira. Baietz, El País egunkariak Espainiako alokairuari buruzko erreportaje luze bat argitaratu du. Eta zeinek babestu du? Banco de Sabadellek, noski. Zein bankuak baino egokiago etxe bizitza burbuliari buruzko informazioa emateko inpartzialtasun osoz? Argazki batzuetan, espainiar militar batzuk Kataluniako supermerkatu batean eta taberna bateko terrazan ageri dira, subfusilak dituztela. Sare sozialetan salaketak eragin zituzten argazki horiek, maniobra batzuetatik zetozen legionarioak ziren. Baina El Mundo egunkariko iritzia ataleko zuzendariak ateraldi galanta izan zuen. Ezkondu aurreko festa bat zela asmatu zuen Twitterren. Jakina, Kataluniako separatismoak manipulatutako festa bat. Prentza korporatiboaren arabera, Hongkongen manifestatzen direnak demokraziaren aldekoak dira. Eta zergatik ez estatubatuaren aldekoak, Ameriketako estatubaturen banderak eramaten dituztela kontuan hartuta? Eta Britainiar metropoli zaharraren banderak ere erakusten dituztenez, ez dira kolonialisten aldekoak? Baina ez, jendean ahaztu egiten da eta. Hobe da, demokraziaren aldekoak direla esatea. Hau irakurri dugu. Japoniak Fukushimako zentraleko ur erradiaktiboa itsasora isurtzea proposatzen du. Garrantzirik gabeko gauzak, HBO-ren Txernobil telesaia ikusten dugun bitartean, munduan gertatzen direnak. Ameriketako estatu batuak ontzi enpresei ezarritako zigorren ondorioz, energia gabezia handia dago Kuban, eta ia egunero iristen zaizkigu horri buruzko albisteak. Hala ere, Haitiko energia krisiari buruz oso albiste gutxi jasotzen ditugu. Elektrizitatea egunean 20 ordu etenda izateaz gain, gosea eta protesta ugari daude. Gainera, bi herrialde horietako krisiek jatorri behera dute. Izan ere, Ameriketako Estatu Batuak Venezuelari ezarritako blokeoa dela eta ezin da Petrokaribe akordioa aplikatu, eta hortaz, Haitik ezin du lehen bezala petrolio merkea lortu. Nicolás Maduroren gobernuari laguntza humanitarioa zeramaten kamioiak erre izanaz akusatu eta 7 hilabete geroago, El País egunkariak informazio okerra zela aitortu du. Oposizioak errezituela. Otsaiaren 24an, hiru orrialde erabili zituen gertaeraren berri emateko. Eta editorial batean, hau adierazi zuen. Venezuelako erregimenak bere aurpegirik zitalena jarri du agerian, botikaz eta elikagaiz betetako kamioiak erretzean. El País egunkariak aitortu du albistea argitaratu eta bi astera jakin zuela oker zegoela. The New York Times egunkariak argitaratutako ikerketa bati esker. Baina, hain berandu aitortu izana zuritze aldera, bere kazetariak Venezuelari buruzko beste albiste garrantzitsu batzuetan murgilduta zeudela argudiatu du. Eta ohikoa denez, ez zuten denborarik egia kontatzeko.